urte barrura begira, uste duzu errenteria euskal gizartearen berradiskidetzearen eredu bezala edo ikusiko dugula? Hori asko esate da, ez dakit ze gertatuko den 20 urte barru begira horri buruz, ez dakit. Eta gainean nik uste gure helburua ez dela eredu bihurtzea ere. Gure helburua da gure herriari aportazio bat egitea. Ez dakadana zalantzarik da 20 urte barru begira gauzak asko aldatuko direla. Asko aldatuko direla, gizartea protagonismoa hartuko duela, udalek ere protagonismoa hartuko dutela edo dugula, eta zentzurretan beste egoera erabat desberdin batean aurkituko gara. Horretan ez daka zalantzarik. Eredu den edo ez den, hori ikusiko da ze gertatuko den, helburua ere, gure helburua ez da.